Euskal Herria Bildu gaurko manifestazioan dago, bat datorrelako manifestazioaren esloganarekin. Euskal Herrian gure hezkuntza sistema propio eraiki eta lonzeri ez. Izan ere, lonze eraso larri bat da, inposak eta larri bat da, eta helburu bakar bat du Euskal Herria espainolizatzea. Beraz, bat egiten dugu gure manifestazio honekin, iruditzen zaigu erantzun amankomuna, konjuntua eta erraldoia eman behar dela. Izan ere, lege honek ez dio inolaz ere erantzuten Euskal Herriak edo Euskal Herriko sistemak, hezkuntza sistemak dituen ez beharrei eta ez da errealitateari. Beraz, argi eta garbi eskatzen dugu Euskal Herria Bildutik ez aplikatzeko lonze herri honetan. Planto egiteko. Izan ere, argi eta garbi ikusi duguna da, Madrilekin ez dagoela ezer egiterik. Hemendik egin behar dugula gure bidea agente edukatiboekin, hezkuntza agentekin, agente politikoekin. Horregatik aldarrikatzen dugu guk euskal hezkuntza sistema propio bat hemendik eraiki beharra. Euskal Herritik egina, Euskal Herrirako.